Egun on denoi eta eskerrik asko gaur gurekin konektatzeagatik. Egoerak hala behartuta, gaurko aurkezpen hau streaming bidez egitera goaz, saretikan egingo dugu. Danala da, edozein kasutan galderak, zalantzak baldin badituzue, txatean idatzi eta saioaren amaieran erantzungo ditugu. Buenos días a todas y todos. Vamos a dar comienzo a la presentación. Será una presentación online que va a ser íntegramente en euskera. Si alguien necesita información en castellano, por favor que nos lo indique a través del chat y al final haremos un resumen. Dakizuen moduan, maiatzaren 17 egun berezi izaten da guretzat. Maiatzaren 17an nazioartean, mundu mailan, nazioarteko interneten eguna ospatu ohi da. Eta guk Puntu Eus Fundaziotik urtero euskarazko interneten eguna ospatzen dugu. Horrekin, euskara interneten, ingurune digitalean, osasuntsu eta bizirik dagoela aldarrikatu ohi dugu. Aurten, egoerak behartuta, ez daukagu aukerarik aurrez aurreko ekitaldirik egiteko, baina eguna baliatu nahi izan dugu tresna zerbitzu garrantzitsu bat aurkezteko. Euskararentzat ingurune digitalean garrantzitsu izan daiteken tresna bat argitaratzeko. Puntu Eus Fundazioaren helburua ingurune digitalean euskara lehen mailako hizkuntza izatea da. Eta zentzu horretan urteetan zehar garatu ditugu hainbat tresna. Ezagunak dira labur.eus, URL laburtzailea, tori.eus, fitxategiak partekatzeko sistema, kaixomundua.eus, hezkuntzako lehiaketa edo sarean.eus agerkari digitala. Gaur, ni.eus aurkeztera gatoz. Ni.eus oinarri duen euskarazko email zerbitzua da. Gure komunitateak urte hauetan askotan erreklamatu digun email zerbitzua da. Zerbitzu hau, Puntu Eus Fundazioak eta Webs enpresak elkarlanean garatu dugu eta Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza politikako sailburuordetzaren laguntza izan du. Dena dela, bideo batekin aurkeztuko dizugu lehendabizi, eta ondoren azalduko dugu polikiago. Bideoan ikusi duzen moduan, ni.eus email zerbitzu bat da, Puntu Eus oinarri duena, euskaraz dagoena eta erabiltzaileen pribatutasuna bermatzen duena. Ni.eus helbidearekin, edozein erabiltzailek doan bere posta helbidea sortu dezake. Demagun ximuna bildua ni.eus edo itziara bildua ni.eus. Baina horrez gain, badago helbidea erabat personalizatzeko aukera. Premium zerbitzu baten bidez, domeinu osoa personalizatu daiteke norbanako enpresa edo elkartek erabili dezaten. Esaterako, kaixo abildua mendielkartea.eus edo kaixo abildua nire enpresa.eus bezalako helbideak ere sortzeko aukera ematen dugu. Dena dela, zerbitzu honen ezaugarriak nagusiki bi dira. Lehenengoa, euskaratik eta euskaraz sortua izan dela. Puntu Eus oinarri du eta gure nortasun digitala euskaraz adierazten duen zerbitzua da. Eta bigarrena, lehen aipatutako pribatutasuna bermatzen duela. Hau da, erabiltzaileen pribatutasun eta segurtasunean jarrita dauka fokoa eta ez du inongo momentutan ez iragarkirik erakusten, ez erabiltzaileen erabileraren trackinik egiten eta komunikazio guztiak zifratuak dira. Horrez gain, edozein email zerbitzu bezala nonain erabiltzeko aukera dago. Sakelakoan erabili dezakegu, gure ordenagailuko posta zerbitzuan integratu dezakegu, edo nahi esan ezkero, ni.eus berak duen webmailaren bidez, posta bidali, jaso eta kudeatu daiteke. Horrez gain, zerbitzu hauek izan ohi dituzten bestelako ezaugarriak ditu. Agenda, helbide liburu eta antzeko tresnak gehitzen ditu. Beste bideo baten bidez, labur-labur azalduko dizkizugu orain,
ni.eusek dituen ezaugarri guztiak. Zure posta pribatua euskaraz, nahi duzun lekuan eta nahi duzun momentuan erabilgarri. Ordenagailuan eta mugikorrean erabili alduzu ni.eus posta elektronikoa. Zure beharretara egokitutako zerbitzua eskaintzen dizu. Ni.eus helbidea doan erabili dezakezu. Helbidea pertsonalizatu nahi baduzu, premium zerbitzuaren bidez egin dezakezu. Euskaratik eta euskaraz sortutako zerbitzua da ni.eus. Horregatik, interfaze guztia, webmail zerbitzua eta laguntza euskaraz jasoko dituzu. Zure datuen pribatutasuna bermatzen duen zerbitzua da ni.eus. Erabiltzaile guztien datuak babestuta daude. Ni.eus zerbitzuak e-mail zerbitzu batek behar dituen aukera guztiak integratzen ditu. Ezaugarriak atalean kontsultatu aldituzu. Zure domeinua pertsonalizatu dezakezu. Doako zerbitzua erabili nahi baduzu, aukeratu duzun helbidea abildua ni.eus bihurtuko da. Premium zerbitzua erabili nahi baduzu, zure helbidea aukeratu dezakezu eta abilduaren ondoren zure aukerako .eus domeinua erabili ahalko duzu. Zerbitzu guztia euskaraz dago, interfazea, dokumentazioa eta laguntza. Gertutasuneko laguntza teknikoa euskaraz, izan ere, laguntza behar izanez gero, ni.eus zerbitzuan eskatu baino ez duzu. Konfigurazioarekin zalantzarik baduzu, hornitzaiez aldatu nahi baduzu. Posta bidali eta jasotzeko webmail zerbitzua eskaintzen du ni.eusek. Horrekin batera ere, helbide liburua eta egutegia. Postaren kudeaketa zure ohiko posta programa erabiliz edo zure mugikorretik egin dezakezu. Horretarako, IMAP eta POP3 zerbitzuak ere eskuragarri dituzu. Ni.eus zerbitzuarekin datuen pribatutasuna bermatuta dago. Goi mailako azpiegitura erabiltzen du komunikazio guztiak zifratu eta segurtasuna bermatzeko. Gainera, ez da iragarkirik erakusten eta postaren analizirik ere ez da egiten. Bestelako tresna osagarriak eskaintzen ditu ni.eus zerbitzuak. Spamaren aurkako babesa integratua dauka. Posta berbideratzeko aukera ematen du, baita erantzungailu automatikoa aktibatzekoa ere. Horrez gain, premium plana erabili nahi baduzu, eta zure helbidean web bat argitaratu, oinarrizko webgunea sortzeko aukera ere duzu landing page sortzailearen bidez. Ni.eus zerbitzua eskuratzeko 3 aukera dituzu. Ni.eus helbidea doan erabili dezakezu. Premium bertsioaren bidez, domeinu pertsonalizatu eta 3 posta helbide sortzeko aukera duzu. Erraldoia zerbitzua enpresei zuzenduta dago, eta nahi adina posta kudeatzeko aukera eskaintzen du. Euskarazko gidak laguntza atalean daude. Ni.eus posta erabiltzeko eta gailuetan konfiguratzeko jarraibideak biltzen dituzte. Laguntza gehiago behar izanez gero, harremanetan jartzeko inprimakia bertan dago. Laguntza zerbitzu guztia euskaraz. Ni.eus zerbitzua mugikorrean edo ordenagailuan konfiguratu daiteke eta webmail zerbitzuaren bidez kudeatu. Posta kudeatzeko tresna euskaraz dago, sortu mezu bat, bidali, jaso, konfiguratu, erraz kudeatzeko webmail zerbitzua da. Aukera gehiago ere ematen ditu, adibidez, kontaktu liburua kudeatzeko aukera eta egutegia kudeatzeko aukera. Ni.eusek posta zerbitzu batek behar dituen aukera guztiak integratzen ditu, euskaraz eta segurtasunez. Hasieran esan bezala, zerbitzu .eus fundazioak eta webs enpresak elkarrekin garatu dugu. Zerbitzua martxan dago. Ni.eusen sartu eta zuen posta helbide berria sortzeko aukera daukazue momentu honetatik aurrera. Honekin amaitzen da aurkezpena, eskerrik asko, lehen esan bezala, txata zabalik duzue, zuen galderak egiteko eta hemen gaude erantzuteko. Bestela edozein momentutan, info@domeinua.eusera idatzi edo deitu eta saiatuko gara laguntzen. Eskerrik asko.